novela hau Jose Portelaren bitartez iritsi zitzaidan, berak irakurtzeko eskatu zidan, eta era beran Jones Urkizu gidoilariak komentatu ziolako, ez? Oso egitura berezia ikusi nuen, pelikula bat egiteko oso zatikatua eta interesgarria, eliptikoa eta bar, ez? Eta gero heriotzaren munduko oso iruditegi berezia zuen, eta hori sustatzen saiatu gara. Nik uste Hil-kanpaiak filmaren mezua edo helarazten den ideia nagusia dela zurrak lurrazalera irteten direla. Zauriak itxigabe beti zauri izaten jarraituko dutela, eta nolabait ondorio katastrofikoak ekar ditzakela gauza batzuei aurre ez egiteak, ez, urteen poderioz. Novela nuen irakurri, zebanekin gero moldaketa bestelako izango zela, orduan oinarritu naiz asko gidoian zetorren horretan. Gero egia da Imanoli galdera batzuk egiten, berak ez zizkidala erantzunak ematen esate zidan hori ja, zuk erabaki, zuk pentsatu. Orduan utxune horiekin ere eraiki dut pertsonaia eta gero pelikulak ere gainera uzten ditu hainbat utxune, ezta, ikuslarentzat. Eta uste dut hori oso iradokitzailea dela, eta ematen diola pelikulari hain bereizgarria izango den atmosfera hori. Euskeraz egiteko pelikula bat, beti nahiko murriztuta daukezu kastinea zelan egin. Eta orduan ikustu dut lortu dugula, lortu daiteken momentu honetan kastin honena. Hor zailtasunak egon dira, eta batzuk beste produzio batzutan egon dire, bat seri batzuetan, La Casa de Papel, Las Chicas del Cable, eta zera horietan, baina, azkenean lortu gendun danak batzea momentu baten. Baserri berezi bat behar gendun, eta nahiko ondizie, eta ez dakiz, orduan Imanolek lortu topatu zuen beran baserri bat, hau da nik nahi dudana. Asuntoa da zera familia barruan bizi direla. Eta batipat ereko familia Lucia, amua bat, 80 urteekin, eta orduan zer egin behar izan gendun. Kanpokoa baserrian grabatu dugu, baina barrukoa plato baten isladatu dugu. Errepikatu dugu hor barruko baserria beste leku baten, bestela ez molestatzeko gehiago.